Zorionak San Juango batelerentzako ez baida egunero lortzen Euskotren Liga irabaztea. Eta urten, 3. urtez jarraian lortu dute San Juango batelerek Liga hau irabaztea. Gaur harrobiari buruz hitz egin nahi dizuet. Goi mailako liga guztietan harrobia behar da, baino garaipena lortzeko harrobia baino zerbait gehiago behar da. San Miguel Ligako kupoak edo arauek zer diote? Traineru bakoitzean gutxienez harrobiko 3 arraunlari egon behar direla. Zein da harrobikoa? Bere arraun elkartean, bere kirol ibilbidean, lehendabiziko urtean egiten duen fitxa, arraun elkarte, hartako harrobikoa izango da kirolari hori betirako. Zumaiak eta kabo dira, arraunlari gehien ureratzaratzen dituztenak, 11-12 harrobiko arraunlari ateratzen dituzte. Gutxiena berriz, Kaiku eta Urdaibai, okerrez banago, 3-4 arraunlari, bataz besteko estropada bakoitzean, harrobikoak. Honekin ez dut kritikatu nahi, ez goi mailako talde hauen lana, eta ez da ere atzean dabiltzanen utzuneak justifikatu, inundik inora ere. Bestela ez bai genituzke ikusiko, ikusten ditugun, ikuskizun eta estropada ikaragarriak. Baina, neurri batean, harrobiko lana goraipatu nahiko nuke, Zumaikoa, nola ez? Joan den urtean, Zumaiko arraunlari batek, San Miguel Liga irabazi baitzuen, Jurgi Irureta Goienak, beste arraunlari batek, Zumaiko harrobikoak, Kontxako bandera irabazi zuen, Ibon Basterretxeak, eta aurten, San Miguel Ligako patroirik onenaren saria jasotzeko bidean, Unai Osa Burugi daukagu, lider San Miguel Ligan. Bestalde, aipatu nahi nuke, Urola Ibaiko harrobiak eman duen kirolari handiena, itxas gainelkarteko Inigo Peña pirauista rion dugu. Eta balikeko txoko hontatik, agur bero bat bialdi nahi nioke, Inigo Peñari. Inigo, zein biharteken, tapa pala eta eman egurra. Zumaia eta goraten moduen.